guk herritartasun propioa, euskal herritartasuna aitorturik ez daukan herri bezala ezin diogu inori paperik eman, baina bai komunitate baten parte izateko aukera eman diezaiekegu edo posibilitate hori landu dezakegu. Orduan, guretzako oinarria da Ezker Abertzalearen ibilbidean oinarrizkoa izan dan lerroa esan dezagun, ez? Euskal Herrira bizi eta lan egitera eta beraien bizi proiektua egitera datozen guzti horiek Euskal Herritarrak dira guretzat. Beraz, herritar horiek eduki behar dituzte besteok besteko aukera berdintasun eta eskubideak, beraien bizi proiektu hori garatu ahal izateko. Orduan, hor kokatzen da gure zera. Eta gero, behar duguna da, jakina, elkarbizitzarako eta kohesiorako arauak edo neurriak edo bitartekoak elkarrekin garatu. Gure ustez, bizi proiektu hori elkarrekin egin behar. Ez dugu guk egin behar haientzat. Hemen kontua ez da haiek hemen integratzea. Baizik eta elkarrekin egitea herri bizitza berri bat.